2008 garren urteko zuaitz egunaren arira, Gernika-Lumoko eta Busturialdeko eragile desberdinen elkarlanaren frutua ezagutuko dugu. Lurgaia Fundazioak, Astrak, Maierrek, Gorabidek, San Fidel Ikastolak, Allende Salazar Ikastetxeak eta Bizkaiko Foru Aldundiak, elkarlanean natura eta ingurumena, gizarte kohesioa, hezkuntza eta kultura ardatz dituen proiektu bateratua landu dute. Eta huxe da, etorkizunean beste eragile batzuetara zabalduko den ekimenaren emaitza. Antolatzaileek proiektu interesgarri honen nondik norakoak kontatu dizkigute. Marko generala sortuten da Maierren gabizelako garatuten bai prozesu edo proiektu orokor bat dela gizarte eraldaketana, ba bueno, niño fase embrionario baten. Ekuste gendun ba proiektu honek horrek lau ardatz nagusi eukinde, natura ingurumena, kohesio soziala, hezkuntza eta kultura. Ba, horretan errobatan lerrokatuta dauzen proiektuetan gure gendule garatu, dinamizeu, kolaborau, parte hartu. Ikuste gendun erarik onena, ez, edatuteko mezu ezala beste eragile batzukaz alkarlanien proiektu egitea. Eta probestu gendun bagabizela aurrek urteatan Lurgaiaga zuhaitzeguna ospatuten, bat egin zezela landaketa egiten, da zan gendun zer rein aldugu, proiektu oneri badeko gune, ba dimentsioa burtsua sakonagoa emoteko, ez. Da erabaki gendun urbileko beste eragile batzukaz kontaktuen imini ikusteko zer partekatu aldugu. Da eskolakaz, Gorabidegaz, Lurgaiagaz, Astragaz, alkarlanien ipingara, eta adostu dugu apurtxu bat, zer geuse edo ekintza gehiago gehitu aldakos ekimenari, ba proiektu eurrera atateko. Da argi dekogune da, guk egiten dugule da, marko bat genereu, eragilean artean sare bat lortuteko. Berez hartuten dugu ekimena izango litike zuhaitzeguna, landatzeguna, eta horreire gehitu dutxoguz beste bi ekintza. Bata da Lurgaian panel didaktikoak erakusketa batein, eta Gorabide IFAS-en kideak interesan ingurumen eta berziklaketagaz artelanak, horrekaz erakusketa batein, herri osoari zabalik. Eta alderdi biek landu. Batetik kontzientzia zinua, ez? Naturakiko, eta berziklaketarako, eta beste alderdi batetik, bizibilidadea edo agerikotasune emon, Gorabide edo IFAS moduko elkartea tari, ez? Nik etxeten dut, danok egon gara dira sintonia bat ginen. Genien beren punto, improvisazioko punto bat meuki deue guzti honek, eh? Gure azkenien zutabe tariko bat edo zai, prinsipio tariko bat kooperatibe moduen behar da kompromisoa gizartearekin, ez da? Eta hor eraldaketa sozialean, ba, bueno, guk ja urti eta horaguz proiektu batzuk egiten, eta hau sortu zen apurtxu bet hori, improvisazio punto bategaz, ez da? Beste elkarte batzukaz, ba, gu ere proaktiboak izen, ez da? Eta hori, kompromiso hori, ba, bueno, aktiboak izen da eskualdien. Eta holan sortu zen, azkenien, bueno, elkarrizketa bat, kedada bat, ba, dimensiño, beste erabateko dimensiño bat emon zuhaitzegunari, eta, bueno, junginen horre forma emoten proiektu oneri, eta azkenien, ba, uste dut, ikasketa bat deko gule proiektu onegaz, eta etorkizunien be, horrek zariek esan da benak hemen epe, landuten azten garenak, eta, ba, bueno, ba, otxuete zabaldu gube bai, ez da? Eta beste erabateko proiektu etarako joko de lanzadera, no? Ez daten da duen. Ikastetxeak involukreta dibidezan beste modu bat esaten dugu, beste erroetako bat, hizkuntza da, urratuten dugu kontzintzia zinua aurrera bateko hizkuntza dela biderik aproposena, eta uztartu aldoguz elkarteakaz hartu emon natural baten agerikotasune emotea. Gure esan gendun, ba, guazen urbilduten ikastetxetara, ia durepe parte hartu gure dela. Zaten dugu lan improvisau eda, eragile gehiago bateratu aldoguz, sakontasun ondino handiagoa emoteko, saretxe hori un niño handiago aiteko. Eta moten dugu, ez? Saretxe horretak danatatik urteten duela proiektu honek. Bai. Ba, gube, etorzen nien, jo, gube, Iñaki, itxaroten egon ginen, esan gendu, jo, hau ajusteten da gure planetan, ederto. Eta ni petxeto, San Fidel eta joan zinen nien, bebai, bazain, jo, ederto. Ederto, ze pentsamentuz, dano nahi dugu zabaldu, dano nahi dugu bizibilizeu, dano nahi dugu hori sare soziala, zelan landu, eta pentsa gendu, jo, ederto, bueno, de cabeza, hor guaz.
eta gero zuek esan dasuna, ba, apurka joan da, joan gara moldatzen geuzek esai zen lehenengo egunien, hau pentsa dugu, ezin etorri horren pentsamentu gaz, danon artien zerren genke, eta hori izen da, horrek eukideko osotasune. Danon artien zelan ingenke, hori izen da. Bai, danok komodo eta erosotasun bai. Natural bategaz, ez da? Bai, azkenen adaptetan apurbet gure kapazitate norarteltzen bai. Dizen, bai gora bidegaz, eta bueno, ikastolantzako izen zan, karo, segube urbildu ginen ikastolari proposamen bat egiten, ez da? Kompromiso honetara gehitzen zari edo, eta klaro, ba, bueno, azkenien mezu oso erreza zan, bai. Enkaje total eukiban. Eta gilegana urbildu eta be... San modu bat ulertuteko ze beharri izen deko zuek elkarte moduen. Mm-hmm. Ezken duen gure bez proposamen bategazkoan hau egitekoa, baizik eta guazen parte hartuten dano, eta bakotxan beharri izena guazen parte katuten, ia sozarratar aldugun alkarregat lan. Azkenien... Ez dugu gure bez proiektu bat hau egingo da, eta zuet horri zaite parte hartuten. Guazen garatuten proiektu bat dano nartien, ez? Dano nartien. Adibide, basan urbildu ginen alde negoz esaten gendun, Gorabide elkarteko kideak etorri daitezela landak eta gunera, eta gorabideok ez dut zeren, hori gure beharri zetenetara, ez da ondurik kajetan duguna, ez? Gugu oso onak gara, artelanak eiten, eskulanak, esan gendun, hartu aldugu hau, buelta bat emoteko, nortik etorri esan, ustartu aldugu ikasleakaz. Eta gauza importantina, hori lehenengo deiz izin zanien, zaten, bueno, etorri zeitez mesedez eta etorri gero izagutzen. Ikusi gure benetak arra. Etorri eta hor batxartu ginen gilatzu baten, ez da inaki? Eta gu batxarra baino hori, esan gendu, bueno, esan duzko ibarru hori joateko baina, guk esan ingotzagu zelako geuzek eitzen dugu zen ondo, eta ia zean ajusteten garien, eta ajuste zien itzel. Guk esan zagu, ba, bueno, guk deko urreztasune, ez da, kemenek esan duen moduen. Baskulanakaz, taier txikitzukaz, udalekoetan inogu zuzer, entren eta gauz, ez da inaki? Oi. Ja, lotzatu bezkara itzen. Dano dekogu ja, bueno, nik amela gondukot, eta, bueno, enkaje ginen primeran. Eta gero, harremanetan egon zinen nien San Fidelegaz eta jendegaz, hor begon zan, lan txikitzue, baina importante izen zan, zelan urbildu behinke, umien gana, aktibidadie presentetan, eure konpromiso hartzeko, danon atien hartzeko konpromiso, eta hori be oso politxe izan zen. Horregatxik ekarra bez horrek horriz eman dalakaz, gero dekogu hor mural bat, Urdaibai agertzen dana, eta hori mankomunitate guztize edo Urdaibai guztize umiek sinatu dien, eta hori nioan benitxeko hori murala, etorten badiz gurasoek azpin de semanan, gurasoak be firmelek ez gure estilora. Apunte bat, egiten dugu San Fidel Allende, ezta? Baina, bueno, por circunstancias beha izena, San Fidel Allende, ze hau dimensiño agaitik, eta ez dakik gulako hau zelako gestio maila eron bidaben, ba, guretzako be prueba piloto bat izen zen, ikastola biga zeiti bakarrik. Gure buruen dauen intentsinoa edo bintzeta, balantze bat egiten dugunien eta ikusten dugunien, ba, bueno, zelako balorazioa dekogun bai elkartetatik, ikastolatatik, gube bai zelako barnera begir, ezta? Gure bazkidentzako eta gure langileentzako ze suposatzen dabe nolako proiektuetan parte hartze voluntario hori, ba, bueno, hortik atako duz konklusio batzuk, eta honena izango zen, ba, bueno, ba, ikastola guztizek gonbidapen bat egitea olako proiektuetara, ezta? Horraitik nahi dut esan, bueno, zergaitik San Fidel eta jende, ezta? Azkenean izan ez, zirkustantzi batzu baitik, bai ezagunak deko guzelako alderdi baten eta bestean, eta bueno, guazen aurrera ikastola bigaz, proiektu pokitoako tau, ezta? En cuanto a dimensión eta hori, eta gero, bueno, hau, ba, bueno, balance positivo, éxito bat bada, ba, bueno, zergaitik ez zabaldu aukera hau emon beste ikastola batzuetari, ezta? Eta elkarte bi behizen gara bakarrik, urton bi bakarrik, baina batzen urtien, claro. Seguramente... Proposamena da, holako ekimenetan parte hartu gure den bai. Elkarte, ikastetxe, eragile guztiekaz... Bai, eta gero inguruko... Rede sozialak be bai, ez da. Hau berau barriro berrepikatuteko, edo duze barri egiteko. Da arazo nagusie bata da guretzako proiektu pilotoa edo nobela garela, eta gero kudeaketako limitazioa be bai. Ezin dugu zela egin, ez, hiru asteko jardunaldiak bai. Edo pertsona askoko ekimenak. Bai, talde txiki zidu. Urrengo formatoa zer izango da, nikuz gau, izen gualdago alurte zurte ikastetxe horrotetan joan, edo elkartak arrotetan, edo ikus gau. Hor dago apurtu bat ausnark eta esaten gendune de indosu ebalora zinua, horretan gabiz. Eta gure helburuetan da, bueno, guk atea zabalditzen duguz, gure zentroko ateak, herriko jentibe bai ikusteko, ba, guk, rapaz garela prepaetoko geuze, ez
ezta? Eta oso ona garela gauza askotan. Eskulanetan, eskulanak gaurko tailerra sukaldarakoa be bai, sukaldaritza, baina tailer errazak. Eta bueno, Iñakita beti baten dies prestatiko edozein plana. Lan egiten dugu. Edozein plana, da ona. Bueno, gero ikutzen dugu, be bai, guk itzen dugu batxarren itzen dugu, bueno, proposamena bat etor jaku. A ber, korte zuin nahi dabe, iak itzen magu, udalikutarako zeu zeu prepareu. Da, bueno, ba, komentu itzen du, eurekase bai. Eta gero banandu bilugu, eta entreno bin bilugu bai zentrun ez da. Ia gustora sentitzen magara, hori arrudie konforme bago zen. Ze batzuk ez teko, nervioso igua jartzen badiaz, gauze batzuk egiten, bat tope biguz beste gauze batzuk. Bai, dan hori pasatzeko moduen, eh? Eta dekugu hori inguruen, ez dut esango Gerniken edo Mankomunaren edo Urdaibaien konpromisu bet gure atea zabaltzeko, eta bebai demostretako bakarrik ez dela gu aktibidadi joaten gara disfrutetan ez. Gu kapaz garaila organizetan bebai. Eta hori da, helburu batzuentzako gainera Iñaki Gerniken jente asko ezagutzen dugu. Bueno, ez bakarri Gerniken. Ez bakarri. Bai. Oso ezaguna da eta berak bueno, gure zentroa hasi zinenean egin du proiektu pertsonala, pertsona bakotzak tante egiten dugu bai familiekaz, eurekaz, ba sentzu dizen beren helburu, bere bizitzako helburuek edo asmoak. Eta bueno, urte batzuk egongo diez gugaz, urte asko, Iñakitxo izan Markineko zentroan lehenengo. Eta gero handi etozinen Gernikera, izan edun, bueno, zure helburua mantendu duen goguz. Ezta? Errizien errekaduk eitzi etxerako, berako menteta. Eta beste helburu bat izan zen, bueno, Gernikin gudabela parte hartun, honek aktibidade komunitariak itzen dugu zenean. Eta horregaitzi, ba, preste goza, edo zer plana, bueno, edo zer, interesanti dizenak, ezta? Berantzako interesanti. Interesanti dizenak, ezka hori, interesanti izin bidabe. Eta baina arte, ba, ondo. O gainera guk erabiltzen dugun materialak izena, bai, erreziklaje, dana nahi dugu jabon, ez da. Umieri bebai erakutsi beste aukera batzu dauzela, handa oskolas batzu bebai oso erreza dizela, eta poi ikasen ginde dauzena. Eta gero bebai, gaur ekar dugun materiala, ba, diez errekako arrizek bileko midiez, oztuak hartun eta zikitu, zelan gordetu dugun zuen errebistetan, eta gero errebisti sakudi du, atara, eta orde neu, ez da. Gero gure bihertzu dago, ez da, ba, bueno. Zera kostuak erungo guzan dize, txikitzue, konekarrize, kapatxu bete mobitzagu, ez da. Eta gero esango itxabe bai, geuze erraza. Eta izen da, ba, bueno, geuze, gaztaie, rukula, intxurre, bueno, kontutan eukitxe be bai, gana. Reziklajen buruz be bai, bai itxen dugu zentroan, guk banatzen dugu, plastikoa eta kartoi eta hori, baina hori konpromisua, bueno, gure posibilitateen barruen dauzen moduen egiten dugu ze bai. Eta aktibitate bai lortzen dugu. Baina ez bakarrik erakutsi. Ze, askok etorten diez pentsetan, zuen zentrora joango gara eta zuek esan zer nahi duzuen, nahi musik erungo guta, ez zuek etorri, ze gugaz ikiziko zuen. Eta arren, eukitzen dugu, aukei, ba, kalera joteko erosketak eitzen, eta igual, silla derru daza, ez deko errestasune, ba, bordilloak ioteko, bajatzeko, eta hor, ez da, zu voluntarizo izitezara, errekadu ekitzeko, eta norbaite, zu guazbateko, eta zu kemonte, eta zu baimena, ondo joan gara, holan kilin kolon, adin, astiro, bordilloan kasi holan, Eta gero zelan ditzen dugun, dugu zen erosketape bai, ez da? Dugu gure listie eta piktograman bidez, hor eskogi duten dugu zebidogun, gure zentroko martza eure geruten dugu eguneroko zentroa. Etxe baten moduen, zerreka duk bidugu, jogurrek, gero barruko gauzepe bai, atun duen bidez ez da toaiak eta izera. Eta kanpoko jentieri, ba, implikazi, bueno, kanpoko ikesten dut zena, ba, esatetzago, ba, hau da gure biarra. Eta zu izango zara, Iñaki lagunduko zu, erakutsiko zu, berak zelan itzen dauzen.